Bueno, kaixo, Iruñarriko Ibakuxa taldea gaituzue, eta hiru kanta ekarri dizkizuegu zuzeneko berezi honetara, eta, bueno, zer esan gu ezagutzen ez gaituzten ontzat, ba, Hiroshimako bombardeketatik bizirik atera ziren pertsonei esaten zaiela Ibakuxa, eta gu handik atera genuen gure izena, ze musika munduan oraindik ere bizirik darraigu, eta, bueno, metala jorratzen dugula, abuztuak sei izeneko diska kalean dugula, guk geu kaleratu genuela, disketxari gabekoa, hori esan beharra dago. Ta, bueno, bi kanta berri ekarri dizkizugula, bigarren diska grabatzen hasi gara. Ta, bueno, hoietako batekin hasiko garela, Sugea izeneko kanta, erlazio toksiko bati buruz hitz egiten duen kanta duzue. Thank you.
Ezker. Bueno, tira, lehen esan bezala, bi kanta berri ikarri dizkizuegu. Orduan, bigarrenarekin jarraituko dugu, zure islana deitzen dena. Bueno, eraso bortitz bati buruz hitz egiten duena, bueno, eraso psikologiko bati buruz hitz egiten duena. Emakume batengatik gainera jasan nuen, nagusiena zena, eta orduan, bere momentuan ez nuen adorerik izan, berari aurpegira esateko, eta orduan, kanta hau egin nuen musikariok sarritan egiten dugun bezala, zure isla da. Lehiaketetan asko sinesten,
talde asko aurkeztu ziren, 66 talde, eta, claro, guna parra gara metala jorratzen dugu, eta, ba, bueno, badakigun metala ez dela oso, oso musika erakargarria jende askorentzat, eta horako sorpresa positua hartu genuen, ez? Eta lehen esan bezala, ba, guretzat kriston aukera da, ze olako bideoklip bat grabatzeko, ba, dirutza handia behar da, denbora, eta gu bezalako talde xumeek ez daukate olako aukerarik. Tristea da, ze kontzertuetara jende gutxi etortzen hoi da, ez? Eta hori, pues, esaten dugun bezala, kontsumoarekin zerikusirik duela uste dugu, ez? Beti goa haude prest, olako taldea handiak ikusteko eta haien sarrerak erosteko, baina beste talde txiki eta interesgarri batzuk ezagutzeko, ba, askotan ez dugu denborarik eta ez dugu esfortzu hori egiten, ez? Eta hori penagarria da oso, ze hemen Euskal Herrian oso talde onak ditugu. Gu beti aurrera jarraituko dugu gure musika propioa egiten. Ze, bueno, batez ere oso ondo pasatzen dugu entzaioetan, ez? Eta hori bide horretan jarraitzea, osea, bidea disfrutatzen dugu. Ez, meta edo helmuga hori heldu edo ez heldu, euskalo, ez, baina bidetik ba ondo pasatzen dugu.